Ireki dugu Artea Oinez erakusketa berria. Hemen egongo dena ikusgai, Kondestablaren jauregi honetan, maiatzaren 24 bitarte. Bertan, 77 artista, nafar eta euskaldunen lanak biltzen ditugu, eta hemen ikus ditzakegu gure garaian ematen diren arazoen inguruko hainbat obra. Beraiek eraman dute hezkuntza plastikora, gerraren gaia, ekologiaren gaia, feminismoaren gaia, eta oso erakusketa osoa da. Eta bertan ikus ditzakegu artista konsagratuak eta artista oso gazteak guztien artean, aniztasunez betetako erakusketa zoragarri bat aurkezten digute.